Bermeoko udalak lagunduta eta ongi etorri errefuxatuak, Busturialdea, Kabixe gune sozialak, Nadagui Senegal elkarteak eta Aitak eta beste elkarte askoren laguntzarekin, pasaden ustaiaren 30ean Bermeon Senegaleko eguna ospatu zen. Egun berezi honetan denetarik izan zen. Lameran, umeen jolasak eta Afrikako materialaren salmenta, Bermeoko futbol zelaian itxasganen Bermeoko eta Bilboko Senegaldarren arteko futbol norgehiagoka, Lameran Baskari Senegaldar herrikoia, Lameran bertan Senegaldarren borroka erakustaldia eta baita Afrikar dantzak eta musika. Bermeoko Senegaldarrek eskerrak eman nahi izan diote guztiei. No, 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 no.